Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oian Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteruak eta beste flipau batzuk. Argi dagoena da une historiko baten gaudela. Arrakala soziala eta gazten prekarizazioa eta bizitzaren garestitzea handitzen duaz, lagunok. Jendea ezin da emantzipatu. Ez? Ez. Eta instituzio publiko dute ardura gure herriari norabide berri bat emateko. Agu ez? Eh? Agu ez? Zer. Osa, guk ez du ardurarik? Ez dakit, hori etxe bilduk esaten du. Puta madre, hostia, zer, lasai. Ja, igual ondo, ez? Hagian boskatuko, zer entzu de haiek? Etxe bildukoak. Euskal Herrian aldeko jentia. Ostra. Bai, jente Euskal Herriko peña. Bai. Estitu zeinua eura dianean zeinadako ardura. Eurak? Ez que, a ver, kritikiken dago estitu zeinua dako arduria, ez? Emantzipaziorako eta, ozera, neurriak hartzeko. Bueno, herriari norabide berri bat emateko, oro har. Ah, norabide berri. Euskal herriari. Es que justo horrekoan entzunen kritika bat. Herri batutan ja bildu da buena, pues, ez da boia INSB, agentzia que emantzipazioa. Gaztian emantzipazioa dako. Ja, igual, ez da us gaztian emantzipazioen alde? Igual euskal... Bai, bai, alde bai. Ah, bai. Ah. Alde bai. Igual Euskal Herrian emantzipazioen alde oro har. Ah! O sea, independentismoari buruz abitz? Ah, bueno, EH Bildu. Ani zinen etxetik, gaztene emantzipazioa esan duzu. Bueno, hori be bai, baina gero bai arrakala soziala. Eta bizitzaren gara. Ni aita bezala desiatzen nago alde mendik esateko. Ah, ja. Ni olaxe. Ja. Emantzipatu edo ne zuena, baina martxa. Ja, pertsonala politikoa da, eskeni. Bueno, berrogei urte bete arte. Hori izango ditut etxean, ez? Bai, seguramente. Ondion falta zaizkizu urte batzuk, ez? Bai. Ja. Danak. Ia, ia. Ah, ja, zure danak. Ja. Oñatin nahiko ohikoa da, jendea oso berandu emantzipaikia, ze nola unibertsitatea dakun bertan, MU unibertsitatea, pues Arrasaten, eta oñatin dola, ba, jendezko ikasten dauen asean bertan, ba, ez da urteten hor kanpora ikastera, ez da kitxe, ja, uitxutzen diago, eta bost urteako zut, handegan etxetik etxa urten, da, ja, ba. Bueno, Oñatin labur bildu genezake, normalean, o sea, jendea ez dela ateatzen. Ia ez dela izdeten, zapizimo du gisa. Zuen artean erreproduzitzen zarete, eta elkarrekin digatzen duzu, parrantakan bertan. Daude salu espenak bai, eh? Bai. Bai, nahi eta arrasatekoa. Ah, bueno. Baina, bueno, odol, atzeni odol zekina, zimaz. Claro, pizketan talatu behar da. Bai. Norberaren artean... Bai. Horren erakusle handixena da hizkuntza. Oso hizkuntza berezia dako, diferentia mora, eta esangura dago ez da belauki harreman asko. Ez? Ja. Bestiak. Bueno, esaten da arabako hizkuntza zarra, geratu dien aztarnak Oñatiera diela. Gasteizen eta gertu dien papelak eta hola, itxudan ez. Aztu honetan, etorri da Santurtzitik ikasle batzuk, ikastolara, Santurtzi zela ez da neuskuda zitze egiten, ba, ikuste da... Hala, to, ja bota du, bota gumiak. Ez ez... Eta paradalesek, ze izkuntzetan ditzitu. Ah, Santurtzi... Osa, kamara pizten direnean, gero, intimidadean, españoles, Cervantes bezala, seguro, baina... Ja. Ze. Horro, etorri da kolitzake... Segi, zure arrazekerian, a ver, non digatak ez zaren. Etorri da, egun batzu pasatzen, en plan, lo egin, eta gero gozaldu, eta hola, euskeraz, entorno, hola, eta zebiltzaten flipatzen. Ega ditu, eta ze, eta urgo, hola, behiatzen ziaten, en plan, hostia. Flipatzen, ze... Ba, bueno... Euskaraz bizi gara? Bai, horrekin. Horrekin, eh? Bueno, eta gero igual erdi hau zuten. Hostia, ez da lelo huts bat, ez? Ez zuten. Ja, ez da zuten izan. Hombre, erdi hau zuten ulertuko, hori hor dago. Nik aitortu inbiot, lagunek. Euskaldun, oza, erdaldun zarrak garenok, pues momentu batean pasatu gara hortik.
aereduko biktima garen hau batez ere. Eta joan bari izan dugu, no, que barnetegi batera, eta arroiri guztiak, eta barnetegira joten zen lehendabiziko aldian, horti pasatzen zaela. Nuntik? Ni horritzen ez, momentik, pues, momenturen baten esatea, hostia, si, hauek, euskeraz, ez bizi, hori, bueno, a ber, ez gara bizi gure Marten, baina naturaltasunez, euskaraz bizitzea. Orain, orainak zientzia fizioa eruditzen yeah, yeah. Nire autik hori esatea, baina oroitzen ez perfectamente Gabirien, egon nintzenean, hori pentsatu nola momentu maten. Orain zu egon zara toki horretan, ez? Santurtzi arauen toki horretan. Bai. Amar kilometro aluntzago, Barakaldo. Yeah. Eta hortik, bai, bai. Eta Gabiri beha justo amar kilometro aluntzago, oinati. Bai, bai, udana pasatu eta Gabiri. Hortxe do, eh? Bai, ni gor bi astean behin joaten ez. Gara. Oso polita, Gabiria, eh? Eta pixka etorla kutsi da zubida, Isabel. Han irakurri nun. Ha? Antxe, nahita. Bai, eskojonatu nintzen. Iba, justo aurrekoan Isabel ikusi nuen. Bai? Bai, lehen bizan... Ainere Tolosa? Eh? Bai, espero. Eta euki nuen formazio bat, irakasle duntzat. Por cierto, hau da tema, irakasleak eta euren perfila izegin zan du, honen inguruan, zelako den irakasle. Bueno, haitxu danez, Isabel gaur egun irakaslea izango da, ze kursi horreta joan zen. Ja. Ez alda mengua? Egin ere Tolosa, edo? Ah, txarautzekoa? Ez? Edo triple bat botan. Tolosa aldeko apetxekin egin zara. Ja, hombre, ja, bai, ez da. Eta txandiano nongo izango, txandiokoa? Ja, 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 hombre, nire palo, oza, bika soli, ja, oza, ez dako zer ikusi. Eta Tolosa aldeko ni guztu baiet. Otsandiano? Ez, hain ere Tolosa. Ja, ja, ja. Baina bizenatik? Eta nien nungoen ez orduan. Urio zalokua? Bueno, zalek, Bizkaiko herri bat, ja. Pegatzen dio. Urio zalgo. Hola, jende, unberz urtzari eta jarte isakon tokian tokiko abizena, Ze tipo hijito bezala etxe berri eta hori? Ah, ez dakit, bai, igual. Bai. Edo tokian tokiko izena edo exposito, bai. Ah, Josu bezala. Claro. Bai, hori da. Josu esposito Santurtzikoa esan. Ah, bera, eh? Ostra, hori behongo zen barnetegi baten, seguramente. Santurtzi gaina. Ba, bai, horrek euskeraz, bueno. Lepo. Justo ikasteko momentuan zehola, erabakizun hiltzea. Ez dakiz egatik. Ni hoin bihurtu naiz euskararen aldeko militantea. Abai. Eta, bai, bizarra, ez duzu, ez da dibekatu bizarra dokala. Oh, hostia. Ja, kertu bizarra. Erabaki dut, euskara salut guztiarte, ez duela bizarra mazturuko. O behintzat, nire aman urteetze gune arte. Zuek ez dago zue arazoa, ez duzu egiten ze oparitu amari urteetze gunean. Jode, niko horren aldre bez. Ah, zer? Ah, kao, claro. Ondoren goi. Ondoren goi. Te pentsatu berduzu zurea, gehi beste inguruko guztiena. Yeah. Ze gumiak esaten dutzu, eta bizarra. Oh. Ez bizarra, horri galit, jode. Oparian inguruan dabil. Karo, karo, opariak, opariak. Ah, vale, vale, ya. Horrekin eko galit, bizarra moztea. Merkea da zurema, Bueno, a ver, ez dakit, ez dite zerreza, baina posibilidad da. O sea, bizarra moztu eta hori oparia. Ja, yo soy egoiztia da, Imar. O sea, egoiztia da? Jo, ez bila mari erregalaikia zerbait. Bere eguneako dala, xatea zu bizarra moztea, zuk bizarra moztea. Bai, karo, karo. Ez dakit. Seguro zuzen horrekin. Forza da oportxo bat gehiago. Egoiztien ez ileguro zuzen? Bueno, zateko bueno, da. Bere ez dakit. Xa aportekin xau behari da. Ba, plazerra, behan zemea ikustia itxura desentiak. Desentiak. Hori baino plazera hundi xoen gamantzat. Hile guzti horren atzean zemea badago. Momentuen batean ikustia da. Oh, baitu. Gantza daka. Nire potorrotik atea zen hori. Ostra. Zesarea inizioten, eh? Ez broma, broma, broma. Ah, ondo, ondo sabizie. Bai, udaberrixia, eguna luzia, txatzu epazaiken konturaketan zaineako eguna luzatu dala, ja mosten azten dala derrepente. Mosten azten dala. Zagotzu, oza, retrasuakotzu. Ez es que... da politiko kizuzena, Ah, atxera kaldeakotzu. Atxera, ez. Diversiadeakotzu. Hori da, hori da. Zesa, oso diversua. Aniztasun funtzionala. Baina, zuen ustez, ez zauen enkajau biako solstizioak, ekinozioak zela da, kainako goita laukua. Bai. Bai? Bai. Horrek, abez iraia bukaeran, oza, udan bukaeran edo na. Ja. Baina, zer gatik? Oza, ez que bestela, arizara etxuten udan noiz aiauko, eta ya eguna mosten azten da derrepente. Oza, ez da buen kajaiten. Baina, pizkate, ernai
barruan sentitzeko, ez? Ja oso sortu, bai, eguzkia sortu. Ja sortu, sortaldetik. Ostra, oso da berria. Jendearekin bildu. Ea posible den. Igual, gaz, hau txandiano. Hor, Andra. Hor, eta oiztak esaten dute berez, uda, pues, udan... Eta oizta da ban, azken aldean. Ba, udan berez, ja, azten dela udazkena bezala. Ez da gitu, ulertzen diazun. Ah. Uda dela, ja, ja, uda ziorduko, ja, uda... Mostri, zaila da esplikatzen. Ja. Bai, bueno, bueno. Vale, es que está aquí explicatzen orduan ez dut ezer. Ja, o sea, bukaerak normalean astendia ja bertan zauzenian murgilduta, eh? Ja, ja, oi da sartzen zenean ja esa sartu pleno udan, baizik eta ja sida bukaketan udia, no? Ja. Hola cosa. Ta kontura du zaineako bertan zauzela ja aspaldik izo bertan. Bai, o sea, ja nian sartzen za emutu da jota ja ni zeuta duela dana, baina ja segiduan giniza jendabil dana, o sea, bateramon. Ai, horren arira pitin bat, pila guztekin xat katalanez udazkena zela dan, eta da tardor, eta da pixka etola urteko arratsaldia zela, urtearen arratsaldia. Bai. Polita da. Eta negua zela? Mortor. Ibern. Mordor. Ai, baina rapo da zu, ez? Zer? Tardor. Tarder, bai. Eta zu mortor. Mortor daia horita gero hil. De O sea, bueno. Esango zan gautor. Edo. Ah, bale, bale. Anine bien bizitza zikloa gine, segun zikloa gine. Bale, bale, bale. Gaur tor ez da torri. Ja. Beste bine. Ja, jo. Ja, zedako, gauzak. Gauzak. Ja. Bai, bai. Hemendik agur bero bat. Azur. Batzuk azur beltzak, gara. Ja. Eta berak azurrak. Aulak. Aultxo, aultxo azka, bai. Mm. En fin. Oste, honen entorrela hori, aztu baino lehen, eskolako patio leku zora garria, por cierto, eskola kasu zer eginik jun zaiteztean behirat, o sea, eserita behiratzea. Asko ikasten da, eskolako patioetan. Eta ari ziren iru me, eta ari ziren hor bat, Portaventura, kriston guapo zioki. Eta albokoa, ja te digo, traktoria eta guzti sekak. Eta hau isen. Hor txek arpena. Ja. Igual, China eta Polinesia eta oin igual jarreo nekaz algunea. Osa, beste seksiño bat. Ez egin nore ondan. Pero seguro gurasoak esan diotela, eraman dute arrezilea. Ja, ja. Oito. Oito. Zen un nahi, Portaventura torri. Igual, zen David Bara edo fandote, zen xo behu Portaventura da edo. Claro. Zola pixin bat. Zola cosa, ze. Ah, por cierto, eta pues que bestela, hasta vengo saku. Oar bat. Ah. Oar bat. Horritzen zaete kontzertu dakagula. Ah, bai. Ez dakiz egunetan zan. Mendaron. Mendaron. Bai. Ba, berri hori etzi dugu. Berriz. Nerea Larrañaga, Mendaroko udalako kultura forte pentsalari bat. Vale. Edo artista bat. Mesedez esateko, antolaketarekin jarraitzeko, hau testu bale. Zenbateko indar potentzia behar dugun, guztira? bueno, ba... Potente, ez? Bai, iru mikrofono... Tu barroa jartzeko, bai. Topea, bai. Topea. Eta gero musikia jarreko? Argia eta soinua barne? Hmm. Bai, ez? Obeto... Ba, argiak mesedez, hola, estilo egan. Hola, foko batzu kolorinetak, ba, lurran ikendau. Oh, lurrian ikendau, hola... Bai, mugitzen. Bai, hola, forma geometrikoa. Ah, hori, hori, hori. Ba, horre baino aukera arrexe hori da aldizkari erudatia. Ja. Horria. Iardia, argia dukiku. To txistea. Kontzertua zazbiak zazpiteritan astea aurre gusten dutela, eta arduan galdetze dut aber noiz iritsiko garen, eta noiz soinu frogak dugun. Gero arte. Bale, gauza bat, ni aurrekoan entzule batekin egon nintzen unei buruz hitz egiten. Hau azaldu egin behar da nik uste dut, entzule batzuk, igual, bueno, sinistu indute? Dibertsitatea daukate, eta ez dute harrapatu zebilen gertatzen. Ez dute harrapatu? Ez dibertsitate baketzu. Pues Mendaroko udaletik idatzi digute laberendu biri, gure meiera, ba, kontzertu bat emateko. Hori da, eta? Motzean, festetan. Eta? Eta, zazpite erdina hasiko dela, eta noiz iritsiko garen, galdetzen dute guk erantzun genion, irratxai honetatik, eta erantzun genion imeiez ere, irratxai honetako esteka pasata. Ez dakiz ema garren minutuen nerea, hemen dakazula erantzuna. Uste dut ez duela erantzun, eta gainera jarraitzen du gurekin komunikatzen. Eta kontua da, berandu egidela, erromeria taldea. Hori da, detaile. Badagoela. Baina guk kopilefta aurretik genekan, bazpare. Ja. Denatu ginen gu. Bai. Baina, ez dakin noiz diren Mendaroko festak, agian... Agian, bihar.
Ja, zuek zaiatu zai topaiken aber resistiken dan benetan berandu egitaldia. Bai, Twitterren, da dena. Bai, tipo batzuk hor. Trikite. Trikite. Nik uste bai, trikiteki. Dakatela. Bon, berriro da boom bat, eh? Zola piskat triki erromeri. Bai, chilmafia behatzeneko kantua olain dau. Ah, bueno, sin más. Sin ya, güey, mexicanua, ¿eh? Son la ranchera de esta vez. Vale, encargue, ¿no? La chamba, ¿no? La cosa. La chana. La chana, ¿verdad? La chana. No. Hacen ahora en orden. Ah, vale. Sentillot. Eta... ¿Estáis en barón en alguien? No, gura esa noria. Ya. Bueno, se posi sabete, ¿vizcaitarreak saeten niñen? ¿Iraba sido? Me hace. ¿Iraba sin deu? Fanin nintzen. Arkatu, ¿iraba sin dogu? ¿Eh? ¿Fanin sinen? Bai. Fan insinen egun hortan ara. Bai. Nora baina Bilbadora? Bai, bai, bai. Bilbado edo Barakaldo. Ez dakit zuzuka gaden josuna. Fan insinen tabarria ikustera. Oma. Ba, ez dintu da nikusi telebista, ni telebista nikusi nun, Ez que presionauta, bai. Zeinak presionauta, konkretu. Gizartea. Lagun batek, lagun batek. Etebek presionauta, ez da. Mandako pat tabarra, rekin. Ez que ez dako lagun atletik salerik, eta neri hola pixkat, pues, saldu inoztan motorra, eta, pues, ala, miso fan ginen. Baiz, baina, bueno, esperientzia, onda, onda. Ola, gainera oso mitiko izan zen, ikusi geben tabarria guen jemeko eskaileretatik, eta izan zen. Gabarra. Abarkatu. Tabarria esan duzu. Oso natural, eta zaizu, baina. Ja, lehen behola esan dugu, uste. Tabarria esan duzu. Joia, txistia. Abarkatu, ofendu. Ah, txistia. Ah, bala, alguru eta segitzen. Ah, ni pentsen, diversidadia. Ez que batzutan motzaza, eta bestatzen Lucia. Ordan ez da pillegin ondo. Zainan zuen eurrisa. Eso es más interesante ahí, Sansan. Bueno, hasta que, a ver, pasen el detalle que matera. Ya, o sea, no es que horrekin igual programa dan aldain. Zetxe puntutan, geografikoki. Geografikoki hori guen jemeko eskaileretan. Bai? Eskailera principalak ez eitxitxe hausen, baina hor lateral batzutan. Bai, hor. Zer idiliko. Ja. Buen aletik egatea edu bideo, hola, hoi minututakoa. Agian agertzen zela hor. Enaz fijau, Beti ikusi dut la pizkat. Ja. Vale, ahora vamos siguiente. Eta gure eskukuak egon ziren be bai. Oh. Herri gisa, egon ziren. Horri ke turrian begon zian, eh? Zola super ikurriña da erraldoi batekin eta bai. Vale, hori da egin zuten be. Eta hor be bai zen. Baina nik uste dut etzau asko saldu, eh? Zer, gure eskukuak? Bai. Ah, saltzen hasi gozten. Bai, bai, ikurriñak saltzen eta gure eskuko kamisetak eta hola. Igual dekadentzian dago, ez? Estei baina eskitzen, bueno, oso giro hola. Non, segiro ben. Bilbon hola euskeria ta askotzan entzuten. Ah, ni korta zitzen nenun gero. Ah, igual Santurtziko afango zian, justo. Santurtziko hoiek. Eta, bueno, daniti pixkat, ondo. Ze, ez zen zen honor. Bueno, si, bueno, si lago ki itzegin iru orduz. Ez, eran... Bai, hori ere. Sartu hor multzuan, pikin bat txaketera, hor la jaira fan, integratu, bai, pizkat, bai, integratu pañuelo bat erosi, atletik txapeldun. Bai, xea. Bai. Ez da dago froga grafikorik, mesedes. Badau. Zer den kolektibitatearen indarra, eh? Ja. Jude. Sorre. Parte sentitu zen, hau da, pertenentziaren prinsipioakin batin zegoen, edo zela sentitu zegoen zure burua... Ez, pixkat infiltrauta sentitu nintzen. Infiltrauta? La pixkat ertzainak, hola, nik uste dut hola sentitzen diala, ez hola manifatzen dozenean, hola... Gaztizen ostiatu zuten hori bezala. Bai, hori da. Zela zaten dado, jasinean jantzitza... Paisaias. Hori da, paisano. Ba, pixkatola sentitzen nintzen. Iba, gauza bat, dronak bauzen, zeruan. Bai. Iba, eta helikopteruak, eta avionetak. Bakitu zetan ibilizian. Igual bilurre mongotzut, eh? Oin. Ibilizian, peñanan mosua grabaiken, aurpegisua grabaiken, gero iteko modo hori nola da. Modo avion. Oin David egin... nola, registrua bakotzen informazio faziala. Abe. Detekta iteko. Baina hori, zure, oinetiko txisteratik atea duzu, edo... Ez, ez, justo honintzen, hastian ziar... Ui, austar, ez, Austarren itzaldixen hori nintzen. Eta Austarrek hori izan zuen. Austar zelaietak, izan zuen, atletiken, oin. Hor, joango dira Euskal Herriko pringauak, pegiak emutera, zipaio eri, eta hor, zipaio gengo ditu, registratu, eta hongo registroa hori izan zuen. Registroa izan marko da izen, eta bizenekin, ez zerrekin lotuta, ez? Bai.
Eta gainera, aurpegi horiek, depende sortutatik aurrera, ez dakit gero errepikatzeko moduko diren horregon zan... Ja, ez dakit. Espiz eta... eta kalimotxo kantitateekin, eh? Ba... Tondo, eta hor txapun. Pasazien, hor gizon guztiak. Oizan zan pixkat, ikusi jakotzue bienvenido Mr. Marshall. Bai, baula, pixkat, egun osu haitxoiten, eta ikusi gabe nola... Aze, aurretik ere, egon zinen... Urrutitxik, zulo txiki batetik, hola, zerbait urdina pasaitzen, hola, segundu batez, txuf, eta jazta. Ah, bai, eta ja? Bai, jazta. Ah, ez da gertutu ikusten, hola, denpora pilla ikusten zu movida hori... Ke ba, ez que jende pilla eguen, eta etxan, bai... Aki zu jende eskazan, eh? Ne, izan ez da, nina pasado da, eta, ah, bale, bai, hola, pixkat, bai. Milioi edo, mi milioi, edo... Zue, parkatu, zuk esan zeben be, zupan bie sinala, eh? Gogoa zukatzula. Hemen... Ez gogoa ez nun, eh? Aipatu. Gogoaren indarra ez. Froga daude, grabatuta gehiatu zen. Bai, bai, irakurri, oza, entzun. Bai, bai, os... Nik ikusi nun, zati bat. Zemen, izanean, noski, beraiek ere ikus desaten zer den... Ah, integratzeko kulturan. Bai, horrein aipatzen da, aletiken baloreak. Bai. Eta sentimendua. Ja. Filosofia. Ah, horri dia baloreak. Baloreak. Bat filosofia joa, hor bat ikin dozu, ez, izar? Bueno, segun ze filosofia, claro. Ah, bai, ah, vale, vale. Bueno, baloreak, baloiak bai, baloreak ez da git. Eta gero, sentimentuak, ze? Sentimentuak. Osa, hoi landu ingo dute, seguramente, sentimentuak. Ondarribi eta irungo alardetan bezala. Zu ez bazara, ez bauzu sentitzen, ezin duzu lehulertu, zergatik emakumea gratu behar dien zukaldean. Ja. Zau da, iguala. Ja, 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 ja. Jakin behar duzu barrutik. Hori oso jebisa da, eh? Zer? Ez hori... Aletik? Ondarribiko asuntua, bai. Ah, bueno, hori... Bai. Zuri genero kontuak ikutu ikon dutu, eh, zer? Bai, bai. Zatik izango da? Memakumean izelako. Ah, bale, bale, bale. Ondo irakurri oso. Bat, aletik enbaloria pixkat, berregu, lortatik, eh? Zer, gisa da, emakumeak irabazi da, boia, bizpairu alde izlegia, eta ez da, boia, sekulatera koltsonetik. Bai, koltsonetik. Hori garri behar zideten. Nibeako, hola, oza... Planta gaio batuk, santurtziti bota, edo bega. Ospatu. Eta gaina ni atletik sali horregatik inintzen. Atletik, oza, errealak ez zukalako nesken taldia, eta faten nintzalako lagun honekin urtero neskak ikustea. Bai, bera, gero irabazin jebin da, ez zaguin atera gabarria, pues. Ja. Eta horren desapunto egin zinen. Bai, pixkat. Ola, igual kantera iguala, hogei urtez. Branguru, Ibarra, Nekane, ola. Ah. No, ya, a ver, Es da gezurra diona. Eso. Ya publikoa esan pixkat, danetik zegoan, baina guen gizon bat beti egona, hola pixkat, hola defensores utzu esango balitz mura emakume futbolana, baina jo komente dixo azen, en plan, que no estáis jugando con tacones, no sé qué, eta hola. Ah, oye, ay. Pixka. Nola, habréis de tarrapatu. Igual da. Girua bezala pixka... Ez ebiltzaten takoiekin jolasten, segitzen jolasten, ba, zekin hiliko zen jolasten. Ah, partidutan diosu, ez, tabarraren... Ba, kritikak edo la sale batzuk ziala pixka... Bai. Potroa, jarri eta, ez? Bai, hori da, pixka dortik. Bai. Daula, bueno. Sí, que ondo, hor Bilbon, eh? Joder. Agian kendu dizu, gure reportero ditxaratxero. Bai, espaldina nena bi. Hor oso top da, eh? Topagunez ez erista da jutea, ja. Ja, sin más, eso. O sea, bueno, ondo, baina milioi baten artean, eh? Bai, eta gero, gure eskukuen eta asuntu bat euskaltzale eta hori asuntu bat de horren, o sea, jarraitzai asko ez dauzenak, dauzelako, ai, jo, gaur ez dorten nitzak. Esango nikitza? Adier erasgarri. Hostia. Ez da guia kantaiken ere zerkia. Osa, ez dekixen ere zerkia. Gure eskukua kantaiken, ez. Gure. Osa, ez, a ber, barkatu, atletik ego saliek, ez dekixeia ere zerkia. Aien ere zerkia zizan. Hori da, bai. Ja. Bueno, Euskal Herriko argeienek, bere, Euskal Herriko ere zerkia, zein den ere ez dakiten bezala, edo ez dakigun bezala, ez? Ja. Nei ez behiatu. No, ikusi ba. Supuestamente da, bat hola prima sozua, ez? Bai, PNV-na. Bai, hori da. Mortzean, esan da. Ah, hori da normala ez jakitea, gu, bueno, nien ez. PNV. Zuen fantasian, hau ustuko nomentotako tela baina, zuen fantasian PNV ez da... PNV. PNF. PNV. Zer, V bat. Ez, hola, igual denda erotiko bat, PNV. Ah. Ez, beti tema igual de arbea, baina, ez que PNV. Sexo baten izena. Izena, ez, PNV. Ez da txarra.
Sexo baten izenako, ez? PNV, bai. PNF. Bai, bai. Gero horregon zan, bai, ez? Ola, ez da, gure eskutik ustot ez, baina mugimendu sozial bat, ola, Euskal Herriak aldatzeko, eta ba, igual Mikel Aguan txoria txori gartzeko. Bai. Ez, bueno, ez. Osein zan? Iparra gire, kontu ez. Txoria txori, hain zuzen ere, orain sustatzen nahi dienak, eta segurazki gehiengo zira hasi dute gehiago direlako, da? Atletik eta Reala. Partidu guztien amaieran, etxean jokatutenen hori abesten dutelako. Bai, andanak. Eta aldiz, beste zaharrun no... Maitasun zerekin, baina zaharrun adia. Abertzale hauek, pues nahi dute beste haue nada. Zumarrako... Iparragirren Gernikako arbola. Mamma mia. Nik ez dakit. Ez da autotunen jarritare zu horrek txutatzen. Eta hor da biltza. Bueno, txin mafiak horrek retoko batzuk inezkero igual. Bai, bueno, bitu beste, es? Bai, iradok izuna. Elan kopla, edo. Bai. Ondo. Ah, nik horren ari da komentatu nahi nun, jake zuk aipatu zune euskarana. Ze oso graziosoa izan da dana, nire ustez. Ze kritikak egon dira, Kevin, zuri behira, imaginatzen dute. Neri kritikak? Udaletxetik kritikak ez. Ikusiko zenula, por supuesto, Muñeinen espitxa eta Atletiko jokalari guztien espitxa, que udaletxetik bota zituztenak eta hori dena, ez? Ez errez, bai, hori da. Eta jende asko, Twitterren nola ez, kritika botatzeko, pues Twitter hortako sortu zuten. Ba, kexu, ba, espainola. Gehiengoa erderaz. Eta honena da, gero, pues claro, erderaz kritikatu. Ah, bai. Hori da, txiri bolta nagusia. Bai, Hola, nik uste gehien zabaldu den, esan dela, Igor Melchorren txioiatako bat, Igor Melchor, ortoiakoa, laguna, apa, Igor, baina, madre mia, isildo aipiskate alakotan. Osa, bizitza guztia, erderan, txio herrian, erderaz aritzen dena, eta gero gune hori adigatzen dena, eta aprobetzateko alako kazurroi, ze kazurroa dira, a ber, jokalariak, eta sun osoz, bila libre kenduta. Neri hori, gertaten zait, Krutwik, Federico Krutwik horrek Baskonia idatzi zuen, etaren biblioan farma eukan, berakin eta Oteizarekin. Biak teorizatzen dute euskararen inguruan, eta ia ematen dau euskara hitz egiten ez duena, akabo, oza, burua mostu egin beharko litzaiokela, eta ego, erdera jatorri. Ego kontuatunez, hostia, zidana, gaztelera ez da bit? Ai, gara, hostia. Bueno, euskaltzen diaren bilera, goen dela gutxi, hasi ziren euskaraz egiten. Baixea. Hortik hasita. Igual. El euskera en la bajo Navarra. Roi hortan. Apes guztiak, bueltaka. Eta, bueno, hori, batzuk, hola, baina gero jendea indignauta, pues hoy se va, no da imposible. No da imposible, urtero 3 milioi irabazten dituen, eta baloia, segurazki bere gaztetasun osoan, edo gaztaro osoan, baloi bat besterik ikusi ez duen jende horrek, nola ez du ba euskera egiten. Atletikek salbatu beharko du euskera, bezala. Eta jendea... Jendea indignatuta horrekin. Indignatuta, dira, nola, posible, pero si espainola idien, digo, bueno, baina, a ver... Zela posible zu horrei begira, otia, txagala. Bueno, hori da, erantzun posible bat, eta bestea da, pues Atletik salbatu behar bat dugu. Ezko nik, futbolista gehiago da, batzuk nik uste dut, pasekin dagoia bizitza zua pelotian atzetik, eta gero pixkat motza dia, a ber... Motza ez da politiko bizitza. Bueno, Messi inzan famosua fatiatik, ez da gehiago herrialdetara baina. Afrikako herrialde bat zan, nese akordik. Angelina Jolimoan. Azeta? Epanzan Afrikako herrialde batera haula... Zehazki? Ez, ja barkatu. Zera politiko batera, diplomatiko batera. Ez da gizu... Roio Angelina Joli. Ekintza diplomatiko batera, obra bertako presidentia saludatxera, eta herrisa bizitatxera, eta hori. Eta agertu zan bakero hautsi batzukin, eta niki bat, hola, estilo zarako kamiseta txuri bat, eta kriston komitia beha... Beari agurraiteko, testakize, eta bertako herritarrak zan ebin. Ostras, parece un mendigo, hori zan ebin. Eskalde bat emuten, eskaldean, arau besta gondo zan da, baina, bueno, emuten ebela hori eskalde bat, eta bake jaiten, fango bat zan, estatu bat dutako presidentiana, ez zela fango bakero hau txibatzukin, ez da izu. Hori da, jendeak zanen, ba, eske, tipu hau piskat motza da, pasau dauelako bizitzu bakarri pelotei. Claro, eske, ultra espezializazioan, ba, nola, albokaltea, hori da ez? Bai.
Bai, eta gero nik uste hautapen, osea, darwinismo ere hor hautapen naturala badago. Honenak are jotzen dira. Salbuespen hola langa jota, hola pizkat eskuide. Baina beste guztiak ai ama. Hori supuesatzen duzu. Bueno, irabazi dugu, eh? Irabazi dugu, irabazi dugu. Irabazi dugu, berroi urte eta gero. Hasen garaia. Ere zerke oso politxadako eta oso euskalduna, eh? Oso euskalduna. Bai, bai, bai. Borro, karen indarra. Hori izteko izan zati, zati hori izteko jendatzen dago. Errizar batean denborrak, loratu da borbel berria. Atleti. Ue. Osten? Ostia, hi. Ni horrei no, eno boskatzea, eh? Ni horrei. Esan duzu, bai, kritikia haue, eplan, euskal txale bat kritika egin dauela euskeria erosek eta erobek erdera zin. Pasau zan antzerako zeus atletikeko autobusian, gugea zen atletik ikustea, da Bilbora bidian, eta entzune ben gizun bat zuten, jo, eske, esto de ber, hau ikustia hola, hogeita iru gizon pelota baten atzetik, no seke, eta bea Bilbora bidian atletik ingabarri ikustera. Bai, esen bakarra izango. Baina, egon behar zenez, ez? Hori, ez da bebai oso tipikoa, en plan, fan turista gisa leku batea, desetia, jo, eske, enbeste turista hemen, no seke, eta zu turista izatea. Bai, oso tipikoa. Bai, hori, gura dituak argitu aldizu. Oste, ba, justo bixer lezon dakot, aurkezpena dokumentalana, zazpidetan, lezon. Ah, baina, hau ja argitatu hartuko, ja. Ja, atzo, edo horren egun, edo ospalo hondo izan. Bueno, berandu egizenekin, bitu, koherente izango litzake, programago. Argi dagona da, hau entzuten duzun erako, seguruena, superlendakari berri bat izango dula. Ostra, zuek zer eri boto bizatzuen? Hori berdin da. Emaitza berdin izango da. Ah. Ez? Ah, orduan, hainbeste presio, batari, obesti, oza, berdin da. Esango diazu, ba. Zeatako da, ba. Ia. Yeah. Euskaraz dakien zenturtzear bakarrak irabaziko du nola edala. You know what I mean? Ia, yeah, I know what I mean. Ah, okay. Baina, poliki-poliki beruntzado ya, eh? Ze, sexo pa. Bai, bai. Baina, alazoa da, PNV ez gain beste guztiak ere beraka joan. Negozioa beruntza, bai. Ia. Yeah. Zelan, ez, baina esaten da, etorkizuneko PNV bildu izango da, igual, ez. Beste den da batera bideago. Hori pizka taoista da, ez. Etorkizuneko bild, etorkizuneko PNV bildu izango da, ala bildu da PNV izan dakoaren garapena. Ja, zuze, taoistia bihurtu za. Eta lengo bildu zein da, orain. Lengo bildu? Baina. Lengo bildu. Lengo bildu izango da Aimar Bretos. Ikusi duzue? Ez. Zuentzako zer da eta. Eta erakunde terrorista bat alda. Zaldu zu ikusi bideoa. Ez. Zein ja Aimar hori? Ez que ez zarete oso espainolak. Lengo esan zein ja Aimar hori? Zerreko kasetari bat. Aimar? Aimar. Kevin Bretos. Izan zitekene. Bum! Berando egin balego. Ah, vale. Eta tipo espainola? Bueno. Bueno, baina, gaztelarra. Baina progreen artean progre. Ah, vale. Eta? Prisakoen artean. A ver, zer dio problem. Etaz? Pues, otxandian hori. Otxandioko ez den otxandian hori. Nesta otxandion galdetu zion ia eta erakunde terrorista bat zan. Otxandian hori? Horrela, galdera lau hitzetan, no, bost. Otxandian hori, peiori, ah, gure peiori. Bai, bai, bai. Eta bere erantzun izan zen bai? Oh, ah, txori bat! Bai. Eta horrekin ja, pues, Espainiako taberna eta kaberna guztiak, ba, azte beterako bozka, edo bazka izan dute. Oi, eh? Oi, gertatu da. Ezekan, jende, pertsona preparatua, ez egon hain preparatua. Ja, hor, balioide bezala, ondo dator, bueno, zuk terroristatzat definitzen duzunaren arabera, hola? Eta orduan, hori erantzun. Hori erantzun, eta orduan, bueno, guazen definitzea. Osa, galegoen antzera, beste galdera batekin erantzun. Zuretzako zer da terrorismoa. Hori da, hori da. Eta. Eta zu? Ja. Eta ja zaude berriro. Ez, baina eta orduan zati galdetzen duzu. Ja, bakitzu. Zizuk erantzun duzu. Bro, nahi dut zure iritzia jakin. Ja. Segi, segi. A ber, nondik atatzen zaren? Galdera. Ah, ni. Oin, momentu enten. Gero hortan gauden, tikitaka. Ba, ez noa ematera nere iritzia. Ez hori zindegi. Ez hori zindegi. Ez hori zindegi. Hori da, ez du jolasten. Baloia nire adataba noa. Enago prestatuta utagaitzarako.
Eta hor prestatuta. Agur. Bai, neri ez boskatu. Agur Kevin Bretos. Agur. Agur Etxe Bildu, ni bueno, a... neri ez boskatu, eh? Beto hori agian duina, ba. Eta eren historia larriko komplexua da, ez? Galdera ah. Horreri bai edo ez eskolatekin erantzun. Hori erantzun bezala? Gero hori izan du, hurrengo ah. Elkarrizketan, por supuesto, berriro galdetu dela, diotela berdina. Eta esan du, bueno, ba, es que, claro, antifrasquismo, antifranquismo, nire, pues, hori dena. Es que, egon zen igual amapik urte, eh? Lehenengo atentatu hain arte, eh? Asi eran, eta? Bai, bai. Bai, bai, bueno, claro. Hori da, esatea, tipo, ez da, banda revival, ez, hasierako diskoak neko naziren, gero ya, ez, gero, ya, joan zan hor pizka saltzen, ez, mainstream. Hombre, erantzun posible da hori da, ez, baina, beha galditu dizu, eta osotasun bezala, ez, etaren urte ontako, egun ontako, taberna hortako konversazioa. Ez, eta osotasun bezala ez da existido igual, hobi. Bueno, nik uste du galderan zegoela ja erantzuna. Ja, yeah, ez da. Eta bai, esatea ez den beste guztia, pues ya, ya segon trampa, ez? Ja, debate falso bat. Baina, claro, bai esan ez gero. Ah, hori izan leker erantzuna, hori debate falso bat da. Galdera falso bat da. Hori falso bat da. Zua, zara, kasetaria. Ja, izan leker. Baina, prestatuta, joan, bera. Agunak. O sea, bilduko bat ez bada prestatuta, eta galdetera Espainian. Pues jaso indu. Jaso indu. Hori, nire territorio da karritza, da pixka debate faltsua feminismoa ber kapitalista edo ez kapitalista dan esatia. Hostia. Osa, feminismoa zera kapitalista edo ez kapitalista. A ver, nire ustez feminismoa azteko antipatriarkala. Ah, hori azteko. Baina ez da bukatu ondion. Baina prinsipioz hori da. Vale. Ta gero hori izan da, ulertzen da, dala, zeharka, edo esain zeharka antikapitalista. Orduan, zuzenian da antipatriarkala, eta zeharka, ez? Zeharka antikapitalistia. Es que... Hola, ez? Antikapiak ez diren femiako da dira, eh? Bum! Baina, hori bira, hori... Erantzun? Ez que teori asko dago soño hortan da, eta, neuzes da, posfeminismo bat, ez da feminismoa. Ah, hostia. Osa, zatik eta. Eta, ikien da baina pixka, feminismoa apropiatu eta, eta instrumentalizau euren helburuak lortzeko. Aria, feminismoa zurea dela? Ari naiz Kevin Bretosen aiten, eh? Osa, feminismoa, benetazko feminismoa, the real feminism zurea da? Eta gero ja, mainstream egin zenean, batu direnak, diria PSOE-koak, eta hori martxoa sortzen da. Oie ja... Oye, beste hitz bat, berda. Zela jarri diozu, titulua? El TFG-ari. Feminismo eta alda. Gerra aldari, jau. Euskera zela izango ditzak, titulua. Zekston liua da. Principios dala antipatriarkala. Titulua? Igual dago. Be hori ez da posible, tio. Zati kapitalismoa patriarkala da. Ja. Baina ez bakarri kapitalismoa. Esango zizun, Kevin Preto. Neiz behiatu. Baina ez bakarrik, ez dakit, ja. Hala, komunismoa antipatriarkala izan da. Oain arte. Bai. Bizi izan badu komunismorik, hor dakago beste aditua, oinatiko Lenin. Ze komunismo asko da, ez, bai. Sovietar bat asuna... Zer da. Antipatriarkala izan zan, Kevin. Ez. Ilinovich. Ez. Gai hori komplexua da. Gai hori komplexua, baina ez. Esan genezak ez ez. Guztiz patriarkala izan zela. Horre, ez talinik emun zuen kriston biragia, hori eta margaran amarkadan horre... Leheno bebai, eh? Hostia. Lenin, dauz Leninen aitortza batzuk, esan ez... Txunguak. Alexandra Kolontaieri eta hola, eta Zetkin eta beste feminista, marxista batzuri izan ez. Ez que patriarkatuaren aurka borrokatzean kapitalismoa azten zarete eta distraitu itxendo zue benetako borroka. Oindela nurte hori ja, horrekin, hit horrekin zeuden. Lenin hitzak zion horrek. Baina Lenin ez da komunismoa. Aez? Zeba. Ostras, zema meloi. Liderra zen, baina irautzen lehenengo urtetan, bueno, hor... Ah. Osa, Lenin, osa, gaurko izenburua da, Lenin ezen komunista. Lenin ezen komunismoa. Lenin ezen komunismo. Komunismoa. Baina, bero horretan bakarrik ez, baina, bueno. Ordan behak hori, nahizta hori esan, ez? Lehenengo urtetan, kston, aurrera pegain zituen, feminismoak. Yeah. Eta gero, torri zen reakzioa bezala. Bai, Lenin partiko, bai, kston reakzioa.
Bai, benetan, eh? Bai, bai. Hau entzuntu... Osa, Stalin superpatriarkala zen. Bueno, ez da, Stalin, bueno, Stalin eta Lenin eta peina hor dudana izan zen, baina gobernua bea, gobernuaren pixka birajea, lehenengo gintzuen hortu kriston... Maximo neurri radikal emakumeen alde bezala, lehenengo urteak. Gazteak emancipatzen eta hola, tope. Pum, geho reakzioa, familia nuklearraren alde, ez dakiz ez, eta claro, behar zituzten emakumeak ba, aurrak... Erreproduzitzeko. Erreproduzitzeko. Ja. Horren, hori kontolpen eukitzeko, emakumeak kontolpen... Ja. Bueno, lertzen dut. Orduan, komplexua da. Komunismo ere bere horretan. Claro. Komplexua da. Hori da, agian hori izan, erantzuna. Eta komplexua da. Ja, ez que da nada beti komplexua. Zu, ez aien ez eskalarrikoa, ez dakizu. Eta zein duzu itzekin, ez dakizunaz. Hori erantzuna. Xildoa. Ez que realitatea ez da beti enbuten dauna baino, askoz komplexua da. Osa, beste leku bodera karrika. Ola, pertsona bat ondo esagutzen duzuenean, ola, sakonki esagutzen duzuenean, esatzu da pasekin beti ondo jauztu esatzula. Osa, ez da pertsona txarra emun a priori. Ola, esagutzen duzuenean profundo. Bai, sakon. Sakon, ondo jauztu esatzula. Zule hartu ikendo zu bere gatazkak, bere arrazoiak edo... Tarduan txegaltzen du magia. Ja, jode, pues ya da beste pringo bat ni bezala. Ez, pentsatzen zu. Ja, ez que kontrako bezinte gertatu, behin ikusten duzunean, sakundasunez, esatia... Ja, igual beba, ja. Bona, segit. Aurrako saioan esan genuen gure sexu organorik handiena azala zela. Ba, geratu gaitezen azalean. Oia. Gera gaitezen azalean. Esku altxatu du. Izar, venga, esan. Ez que dudak ingatu nintzen, ze hemen esanen iru metro karratu zeukala gura salak bat azbestea. Ba, hori izan zen iruko triple handi bat. Baina behitxu nahen da, bi metro karratu dako. Ah, bueno, bera. Bai, bai. Kabo, gero diferentziak, bat azbestea gutxi goda bera. Ja, batzuk ondixoak, ez? Bai. Bai, hori. Estatu txikinak. Hori da. Hau zondo, datu hori eman da. Eta bai hori azalena zertarako atera duzu. Pues hori, zertarako sakondua azalean geratu bagetezke. Ah, ja. Azalgarritasuna, edo, nola dituzen nion zuk? Azalgarritasuna? Azaltasuna, edo... Ah, ez da git, nes goberatzen. Bai. Bueno, ze, jarraitu alduzu de kampaina, edo... Bai. Beste tabarra. Bai, bestia, bai, ez dut jarritu. Ni gauza bat, ezken ni dago darazo bat, eta herri baten bizi naiz, eta nau enmadoro nauta, hortik ordu beterako txian. Eta asteazken ontan, entea dutu nintzen, igante ontan, selekzinoak diala. Eta, klaro... Selekzinoak diala. Eta hor arazoa, kau ni pentsatzen nuen, korreoz botatzea. Boskatzea. Eta, klaro, ja behan duen abil. Bai. Orduan irabaki dut, ez boskatzea. Aima, eh? Ze, a ber, ni sozialdemokrazian alde nahu pixka bat. Ez daitzu, baina hainbeste ja, ordu bete joan eta ordu bete torri. Ja, hori gira zan. Osa, ez daiz. Maneko militante, San Marcos. Hombre, hortako osoa muerte honbiako nintzen, nahu, hor pixka, hola, bai, organikoa, organikora botatzuten bezala, bueno, botako, da, bale. Ekintzaro, beti. Bai, detaile horri, bai, importa dialako, ez daitzu. Ja. Gero, tipiko galdera, eta galdutzen badaue boto bategatik etzara errodun zentiuko. Kasu hontan, baten gatik ez da izango. Eta dena batuta, etxe bildu norka. Ah, zu segitzen duzu tesi horrekin, ez? Berdin dela. Ah, berdin da. Zubuesto zu boto behar. Berdin da. Nola nahi duzun galdu. Boto gehiagokin, ala gutxeagokin. Baina, galdu ingo duzula, argi dago. Eta ez dakit ez dut den hobe, galtzea horrela, ala irabaztea PSOE, beste... kuñau hau, oza, PSOEk aurkeztu duen kuñaua, txakur badakana, txakurra aurkeztu zuna Instagramen bitartez, bere txakurra, Andueza, eskerreko zezen zalea. Kasto melenia dakona, ez? Bai, hola, pizka pelazo, pizka badaka. Ez que PSOEko basko da, oza? Txakurrekin itzaiten dutenek, nik uste hilean dakatela, porque milei, ere? Ja. Milei da, tipo, Rolling Stoneseko hilea, eta gero, Padilla, toreroa, Ren patillak. Torero fascista horren asketa bat, ez? Andozare horti da. Ile luzeak eskerti hartasunak inbako, erlazi horik, errarik altasunak inigual. Bitu, fijatu, jente eskerti hartasunak, bueno, igual lehen. Bilei ez da oso eskerti harra. Ilea, orokorrean, ez? Nola baiteko erradik altasun bat. Ola, kutsu erradikala, igual eskuineko esa baina, horroio,
basatia zerbait hor. Bueno, eskuineko hauek, o sea, Pepe Fatxalekoak eta era bate dituztenak, oi badakate ile. O sea, ez da Lucía, era tipo Aznar. Bai, Cayetanos. Aizean, aizea jos gero, neko gandorra atatzen altzaiena. Ez, hori Cayetanoak, Cayetanoak. Mi hori da tupe, ez? O ez? Está iristen. Tupe, o sea, es loquillo, o sea, en tupea, así que hor dakaten matazta hori albo batera beti, ¿es? Loquillo ere pizka, ¿es? Bai, loquillo. Ya. Loquillo ere. Beste facha, beste facha progre bat. Ya. Y si una vez un mítico, wow, she's so crazy. Sí. Ya, ya. She. She. Es que hoy vino moda mítico Instagram en ahora, el cuestión de Sonia en excavator. Igual jaten hamburguesa hondi bat eta wow, she's so crazy. Ya, ya, ya. Ya, oro erradikaltasuna, ¿es? Bai, bai, bai. ¿Estás hasta de torre? Ostras, ba, oro es Granadan, oporretan. Ostra. Bai, eta... Nire erroak, baden utzin ditun lekuan. Jode, ba, irudak kulotura bat, ze... Jode. Ze nik inot jena bat eskuan Granadan. Zuk erroak dituzu, eta Aimarrek... Nire bizitzak urturik onenan, anfazen. Bai? Bai, errealejo da auzo judutarren auzoa. Ah, bai izan zinen. Bai, judutarren auzoa. Ah, baitu, bai. Irukote Al-Andalusek batzen gaitu. Bai. Bai, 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 bai. Eta zergatik induzu Saharan egiten den zerbait Granadan? Lumna izeneko neska marrukiar bat egun kalian itxen dibujuak. Ua, eta sartu noztan timo hau inoztan bastante. Ah, bai? Bai, bai. Ez que jarten eben kartela. Doi jena. Jena tatuaiak. Bai, euskera ez gaina, eh? Ez. Igual gazteleraz esplikako, txe, euskera, xa. Jena tatuaiak desde 1 euro. Eta, klaro, niken nuen ulertan, niken nuen irakurrit este hori. Azuk euro batean esan mundia. Azuk euro batean. Ose, igual, amaos minutuko lana, gura zuen ordu batean, ez? Ez, ama paisa, amaos minutu batean, inoztan. Eta, ja, egiten ari zela, ikusi nuen, marrazkeren komplexutasuna. Han ditzen zihuala. Zaila sorbalderaino heldu zenean, ez? Eskutik hasita. Esan zen, ui, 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 ui. Hasi ditza susmatzen, ez dela izango euro batean truke. Eta galdetu nion, barkatu, hau honek zenbat euro balio du, eta zan doztan, honek amar. Bueno. Eta berriro irakurren nuen kartela bat espada, eta jartzen zuen, desde, bai, euro batean. Oso, ondo, hori taktika kapitalista hona da. Ja. Eta hori ez da, ibilbideikoak egin zutena, zuk egin zenuena. Apropioza kulturala. Ez atzu iruditzen, pixka dala, ibilbidei bat egin duzula pixka. Pentsatu nuen, baina jo, eh? Ah, ez da gehiz, beha, ebien zerbitzu bat eskaintzen... Jendiari. Eta, nik mango pagaunotzen, pues, eta gehiz. Apropioza kulturala esan gozera, nik ikastia jena itxen, eta oinatzen txiringitoat, montaikia, eta, ez? Ja. Ez da gehiz. Osa, bere negozioan parte, osa, ez da gehiz, bere negozioa kontsumitia, esa apropioza da. Ni ez dago ideari bez. Kaso enten urarekin juten denez, pues ez duzu asko apropiatu. Hori segitan pasatuko zaiz. Nik galdera neutrala zen, nik ez dakit erantzuna. Ni por si acaso, galdetu eta gero, bueno, a ver ze gertatzen denez, azkenean. Hori da. Zure baita. Eskoria mitiko raberatzak eta hola zeten dagoen nian. Jo, esken nik ez dut muten dirurik, ze ONG danak diatimo bat, eta ez dakize, eta ez dut diruren dako. Ja. Bai, o mitiko ikustezula supermerkauan bat diru eskaketan. Bai, bai, danak ez. Geixena bai. Supermerkauan diru eskaketan ez dut, ni karidadian, nau karidadian alde, ni nau sozialismo alde. Horra, ni karidadia ez dut muten. Ah, bai, bai, hori nik erabili dut nik uste bizitan. Bai, nik ez dut erabili eta aldi beren ez dut muten dirua. Hori da. Ja, hendik eta zirkuloa izten da. Bai, bai, ja sintesia. Zirkuloa eta bat ez ukabila izten da, ez? Bai, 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 hori da. Ez ondo. ONG-an asuntua hori potentia da, eh? Una movida, eh? Bai. Zer ma dauden, eh? Ja, baxe bat, eta jota racista dira isenak, eh? Bai, bueno. Eta, bai, fikatirita, bai. Ja. Baina, bueno. Ja. Zure ditutze diarriken, egunero. Ba, a ver, zure ditutze diarriken, egunero. Zure egunero ditutze diarro. Bai?
Médicos sin fronteras, acción contra el hambre. Me asati zuri. Pues aquí. Ni badakat, ni badakizatik. Se suda kasu pertsona honen arpeia. Ah. Esa la da, esa la da. Ya, ya, bai, zuk igual ez ez ezateko arazoa gotzu. Eso sí que está gutxi, eh. Ah, gero está gutxi horrek gure oso maiet. Es que es problema ya nintza la acción contra el hambre eta ero borra nintza, se usted, bueno, está aquí, igual da, ya está. O sea, gozearen aurka, eh, induzu, mandazu dirua. Oh, bai, eh? Eta zuri esker ze jentiek donutza jandau? O ze le gustan? Ez que pixkata raro, usain arraro hartu notzan asuntua eta jarri nebene. Eguna jana isa? Bai, hori beda igual, ekran roiko. Ja, ja, ja. A ber, ni aitortzen dut ONG-en parte izan naizela, bai, eh? Osa, ni zaporeak en parte izan nintzen, bere momentuan. Kau, zaporeak ematen die janaria refuxiatuen kanpotan dauzenak hor, Grezian, ez? Kau, eta hor duen zaten zu, ah, zela gondo, bale. Baina gero... Hori izate zu. Hori izate zu. Ostia, zela konda. Bale, baina gero hor arraskatzen ibilita, baina zeinek apoiatzen duz aporeak. Eta ikustuz, ah, bale, adibidez, Gipuzkoako diputazio. Ah, bale, bale. Eta horren arraskatzen hasita, aberse, alderdi politikotuko dago Gipuzkoako diputazioan. Arraskatzen duz, ahi ba, PNV. Ah, bale, PNV dau, bale. Ordan PNV dau, bai, alde, han, Baskaria mutia, bale. Eta PNV arraskatzen hasten zara, eta zer dago PNV nazian, mono bere gobernantza eredua. Eta hor arraskatzen hasten zara, eta hor da zer dauz, industria enpresa, hemen Euskal Herrian, eta ordan da, en plan, zirkulo ditxi bezala egin da. Ah, bale, oza, hemen sortzen du, mundu... Jaratzen mauzu arraskatzen, Julen Jantziren, na, helduko zara, eh? Eta ordan, osunarketa hori egin izan ditut. Bai, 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 ondo zoaz, induzketan. Gero, beste osunarketa oso interesgarria, nahi gertatu zitzaian tikioz izeneko isla batea joan entzen, eta gero, ba, egin genituen juerga pare bat edo antaberna baten, ez? Eta hor juergan gu, eta han errefuxiotok ere bai. Eta ni ne xurtasunean, hor ne latek intagola, eta han errefuxiotok pasta, baina hola, inongo beldur bai, pin, pam, pon, hola, bai, kainia, ez tekizen bat euro, eta venga, tranquilo. Eta horren zelan, ostia, klar, eske errefuxiotok ez dia porrek. Osa, batzu bai, baina bestatzuk, kau, siriatik eta didez, gure klasertaineko peina eta etorten zen, eta zimaz. Ja. Jota asko que hori igual hinchable baten Mediterraneoa pasaileko igual 6.000 € tola pa jena, o sea, dirua, seguro. Bai, baina bueno, batzuk mi sei xan dosena bai, lo aurrestu ez dakiz ama urte, ordana gastau eta bai. Hori, abez jarretzen dut Instagramen afrofeminas, oso, osea, kontu interesgarria. Ta asko salatzen dau aktivismo etxuri hori, ez? Bai, salbatze etxuriaren sindromea, ez dakiz. Ta ikusien den hola galdetegi bat bezala, ONG baten parte izatea zoia zenean erantzuteko, eta erantzunak baldin badia eskuak, ba, ez duzu iten borondate honez edo. Jendo zu, ba, zure burua zuritzeko. Azala, oinek eta gehiago. Ba, eta galdera zian estilo, ba, imagino zoia zela, bori, Afrikako herrialde, ez da gizu prototipo, ba, ez da? Leo Mesire, Leo Mesire, bai, bizitetuzun hori. Bai, ala, herrialde batera, eta mitiko gero igoten duzu Instagramera ume beltzekin argazkixeak eta hola. Bai. Eta galderatako bada, argazkirik igo alko espazenu, jungo zinake berdin-berdin. Ostra, eta? Ba, igual, eguneko laro gehi, fuera. Instagramei gabeko bizitza, piperre gabeko bakaiua. Ja. Bai, ba. Bueno, pues ese mandirua. Ez bada zuen nahi. Ja, eski hori te gero. Jendea hilko dagoz ez, eta zue lasai, gure kontzentzian lasai. Claro. Ja. Jogero, beste gauza, abez, open arms eta hola ondo dauz, ez? Osa, horri bai da, ez oso muten dirua, jo, ez que pertsona salba hoien dago ez bertati bertara, ez tekit. Osa, ez oso etzen dirua muten. Ja. Era aita mari eta honek be, jode. Ja. Oie, bai, oie, bai. Oie, gamurte, ez, bai. Bai. Oie, bai. Nori, Oskar Kampsek bezaten eben, gero, dara, oso paradogiko, Oskar Kampsek, hau pena armsekuak. Bai. Gero, diru geixena doiala, barkotago kombustiblia pagaitera. Eta industria petrolifera dala, krisi, gizarte krisi hau bultzatzen dauen, osea, industria nagusi zenetako bat, osea, dana beti dala. Horrein ari bez ere badago kimen bat, ez dakit open armsekin konparatu daiteke, baina, hagin bai. Dirua bildu, dirua EH bildu, zera ez dago oso urrun hortik. Eta gero Gazan, ba, ospitale bat berrere ikitzeko. Eta hortik bi uneta, agian botako urte. Bai, agian, kasualitatez. Ja. Ez da gertatuko azken laurogei urtetan gertatu dena. Baina gero nola dirua dakagun, pues gero eman dezakezu pizka gehiago.
Ja. Nik ne askuntza personalean... Eta bitu zen inmigrante dauden uretara botatzeko. Eta zu salbatzeko daude pilo bat. Ja. Orduan, pues, ondo dago, ez? Norbait jutea artera. Hau berandu egida, eta kritikatu behar da dena, eh? Bai. Ni lehen, adibidez, mitiko kalean zoa zela eta jentia dola zuri ONG-teko jentia etortzen zaizula hor apuntatzeko partizatik. Oie dira, nenak. Bai, ni ikusi dut evoluzioa nere buruan. Lehen hor kriston palo ematen zitzen, hor ez ezate hor kriston palo bezala, eta hori kriston plazera bezala, datoz begita begiratu, eta ez, ozan plan, ez kriston konbentzibentokin, ez, ozan, ni de palo, ozan, ez, eta, ozan, maz, hori. Honena ziren ez dakiz erakunde... ultra txiki, espainol, eskertiar, joten ziren la manifetara eta beti hola, tipo sekta, es? Tipo aldizkare hau, nahezu, doainik da, eta aldizkare ikutzen zen un momentuan, txapintza egiten zen un momentuan, ez zuen askatzen aldizkaria. Orduan, no? Eta azten zen, orduan txea azten zen txapa. Azten zen txapa, eta gero, egin zaitu baskide, porque era ultra España, los pueblos de... Joder, nire hori no estain behin... Hau, urgulen badau, ba, bla, erdi sekta bat, o, ez? Bai, bai. 12 tribus. Zuk ez alduzu hor loin. Ez, baina ondela gutxi egon nintzen lehenko adiz. Eupan nintzen jatera euren restaurante batera hor aldezarrian, donostiko aldezarrian. Ah, bai. Hain egin ekixen, sekta basala. Hasi nintzen zerbait arrarba suspatzen, zedanak, igual, oia zen gantzitza, eta gizon danak kriston bizarrak egin, eta ule luze-luzia, eta jazen er, ui, bizkat. Bizkarrak eta luzeko teoria, nola geratzen zaizu. Eta, ja, karta, menua, zan arraro xamarra, ze, ba, karta normala etxan itxuraz, nola, bukairan daula, esaldi batzuk arraruak, hola, ba, igual, tenemos la fruta, daukagu Jesucriston fruta. Jesucriston fruta. Daukagu... Criston, ha? Daukagu Jesucriston zukua. Galdetu iguzu, daukakoak. Ah, bai, jode, gaina humore dukat, eh? Baxe, ba. Ez, ironikoa. Zan, en plan... Ah, etzan ironikoa? Ez, daukagu Jesucriston zukua. Kaldetu. Ardua. Kaldetu barran. Eta hori kartarrarua zegize, eta ja bukaeran jan, ondo, jan deben. Eta pagatxerak ordo, entorri zan bertako zerbitzaria, eta zizainak galdera zuzena egiten. Zuz ez dako torri zara ona. Ah, ni jatea, eta ez da. Ja, ja, baina, zetako eta jatea. Ah, bale, bale, da, jazta. Listo, ez izun kontu korrente askatu. Ez, baina... Hortxe. Bai, hortxe. Bai, horre uliako, ulien daukaten aterpetxe olako leku hortan, doain alda. Lo. Dana doain alda. Jane bai? Borondatea, borondatea. Eta ni horre ikastu... Ni borondatea badut. Ja, ez ordaintzeko borondatea. Ikastu bat izan nuen horre, eta batek horre egin zuen lo, eta ez zuen ordaindu. Ez dakinik, ez dakit. Eta gero, bertan geratzeko arriskua daukazu betirako. Ez dizute obligatzen ez. Bromia. Agian gero txera itzultzen zera eta giltzurun bat falta zaizu. Bai. Ondolo eginda, sakon-sakon, ama bi orduz, baina. Hori da, Jehovaren testigueri, kaso pixko bat egiten badiozu, ez da libratzen ja. Hemendik aurrera timbrea jote dizuten, nea nahiak inbizinez, eta nea nahiaren bila etortzen dira, nuizan behin, timbrea jota. Nena nahi egin zegitea, behin ondo hartu ziren, hola, txera inbitatu, ez dakiz, zegin, hola, eta ja, erostu, ja, fitxatuta, bale, hau tipa goden bizitea, pim-pam-pon, eta nu izan behin, timbria, hor dago, ekiz, jauna. Enbido. Bai, zeia zuzenean bere gana. Bai. Ja. Bueno. Ze? Ordu bete, eh? Bai, no. Ez nune esan nahi, baina zer egina dazkagu, eh? Bai. Bai. Leiotikan nik ustera zoaz. Bai, bagoaz. Wow. Disko berri atera da, we. Hori dut nahi. Hori, ja, ez. Hori, jo. Osta zarrak. Ai, ai. Revival. Revival bizi gaitu, ez? Ja, ja, ja. Etaren lehenengo amarkadako. Hori da, nire nire dut autentikoa. Lehenengo amarkada. Egi asko bojitak, egi asko bombazoak. Ja. Ez ondorengo, ja, bokata bomba, eta bala, ez ez. Listo? Esango agur, hiru kontauta agur esango. Ez, baina horren esan, kanta bat jartzen dugu, beti jendea kulturizatzeko, pizkat. Baina agur esan dago kanta. Ah, bale. Baina, bat, bita, hiru, agur. Agur. Hau da erroka. Erroka. Guau. Kuse, entzun.
ez duin behar batzen nien zeinari bota bixoan. Ja, hobeto. Ja, zati ba. Basko mozitu dut zuet gaur, eh? Oiku hemen bidean galduak Oiku hemen bidean galduak Oiku hemen bidean galduak Thank you.
Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.